Kaixo, egunon, edo arratsaldeon, edo gabon. Sukaldaria naiz, bai, ezagutzen nauzue, noski. Eta gaur erakutsiko dizuet nola egin behar den plater berezi bat. Oso berezia. Ur frijitua. Bai, ur frijitua. Horretarako, zartagina hartu behar da, eta ura, noski. Ura zartaginean bota, eta sutan jarri. Lehen gaia oso merkea da. Beraz, etekina haundia. Haundia izango da. Zuek ikusi. Bai, zuek ikusi. Eta zerbitzatu behar da erramu hosto batekin. Horrela. Eta epela, mesedez. Honekin